Egia auzoak osasun mentaleko zentro berria du gaurtik aurrera. Bertan, osasun eta kontsumo sailburuak onartu du, Eusko Jaurlaritza tematuta dagoela lehen mailako arreta eta ospitalekoa bateratzearekin. Rafael Bengoa, Donostiako Unibertsitate Ospitaleko Psikiatria Zerbitzuaren instalazio berrituak bizitatu ditu. Osasun sailburuak azpimarratu du berrikuntza horiei esker instalazioak estatuko gune mediku ambiziotsuenetako bat direla. Psikiatria zerbitzuan egindako lanei esker, barne egitura nahiz kanpoko elementuak berritu dira, espazioak hobeto aprobetxatu dira eta dauden baliabideak optimizatzen dira. Zerbitzua estatu osoko handiena da orain, 68 ohe ditu akutu helduentzat eta 8 umeentzat.